Gu elkarlanean bizitzarako prestatzen gara. Gu ikastola gara. Zatoz gu ezagutzera. Aldatzen da zalekoa, uina ere aldatzen da pentsaera, munduan den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez argitu aldatzen banaiz. Esamen soka bat botata, eta hemen egon da kriston derrumbia. Aurrean ikusten dozu ez da gira apresiatzen da, baina hori da tunela pasatzen da leze txiki barrutik. Atxetian tunela. Egon da gainera kriston harri jausisa eta tunela itxen dabitzen bitartian, eta leze txiki, kobiako zuru bat eta pota. Eguerdion guztioi 12 pasata dira eta bueltan gara gurean gaur magazinari heltzeko ikusi ditugu irudiak arrasaten den leze txiki Euskal Herriko aztarnategi garrantzitsuenetariko bat da. Bertan aurkitu zuen Jose Miguel Baraniaranek hemengo gizaki aztarnarik zaharrena emakume baten besondoan duela 80.000 urtekoa. Aginak ere agertu dira eta ikerketak erdi paleolitoraino heldu dira. Orain aurkitu zenetik ia mende oso bat denean 1927an argitara atera zen, txikizio nabarmenak gertatu direla egiaztatu dute harriduraz eta haserre eskualdeko espeleologia zaleek, eta publikoki salatu dituzte bideo eta irudien bitartez, abiadura handiko trenaren egitasunaren ondorioak direla agerian jarriz. Esamen soka bat botata, eta hemen egon da kriston derrumbia. Aurrean ikusten dozu ez da gira apresiatzen da, baina hori da tunela pasatzen da leze txiki barrutik. Atxetian tunela. Egon da gainera kriston harri jausisa eta tunela itxen dabitzen bitartian, eta leze txiki, kobiako zuru bat eta pota. Jakinekoa da abiadura handiko trenaren obrek kalte handiak eragin dituztela Baiaran, iturburuak agortu, errekak loitu eta kutsatu edota lur jausien ondorioz errepietan sortutako kalteak, eta ez da Arrasate inguruan bakarrik gertatu esaterako, atzo bertan arratsaldean abiadura handiko lanetan sortutako zabor eta hondakinak errekara bota dituztela salatu zuen Elorrioko udalak. Gertakaria Iguria auzoan izan zen. Gai berari tiraka ordean, Basauritik Abandoko lurrazpiko sarreratik iritsiko da abiadura handiko trena Bilbora, eta horra iristeko Ibaizabalen azpian tunel bat egingo dute trenarentzat Lapatzako gunean. Basaurin ala Espainiako Garraio Ministerioak aukeran zituen planen artean Ibaizabal azpiko tunelarena aukeratu du trena Bilbora eramateko. Espainiako Garraio Ministerioak behin betiko onartu du abiadura handiko trena Bilbora iristari buruzko informazio azterlana. Bertan tunel bat aurre ikusten da Nerbioi ibaitik Basauri parean, Abandoko lurpeko geltokiraino 766, Kakotx 40
18 milioi euroko kostua izango duena. Ministerioak azaldu duenez, informazio azterlanaren eta ingurumen inpaktuaren azterlanaren ondoriak ikusita, eta agenda aurreko informazioaren eta administrazioen entzunaldiaren fasean jasotako alegazioak eta txostenak aztertu ondoren, Ministerioak ingurumen inpaktuaren adierazpenaren aldeko txostena jaso duen alternatiba onartzea erabaki du. Hau da, sarbide korridorerako lehenengo aukera ekialdekoa. Eta ekonomia arlora saltu abenduan baino 2107 langabe gehiago zenbatu dituzte Euskal Autonomia Erkidegoan Urtarrilean eta guztira 112.905 langabe daude lanbide Euskal Enplegu Zerbitzu Publikoan izena eman da. Ordea Nafarroan aurreko hilabetean baino 388 langabe gehiago dauden eta guztira 31.998 pertsona daude lanik gabe, iazko hilabete berean baino 819 gutxiago. Eusko Jaurlaritzaren eta Nafarroako Gobernuaren balorazioari dagokionez, Idoia Mendia Eusko Jaurlaritzako lan eta enpleguko sailburuak azpimarratu du, urtarrilean ohikoa den igoera dela aipaturikoa. Horren esanetan datuek erakusten dute enplegua normalizazio bidean dagoela eta lan erreforma oso eragin positiboa izaten ari dela. Antzera Carmen Maeztu Nafarroako Gobernuko Eskubide Sozialetako kontseilariak prentsaurrekoan adierazi duenez, urtarrilean beti egiten dugora langabeziak Nafarroan. Ildo horretan azpimarratu du 2006tik urtarrilean izandako igoera txikiena dela. Langatazketan berriz Bizkaiko metalgintzako langileen gehiengoak itun berria onartu du. Komisiones Obreraseko, Labeko eta UGTko afiliatuek ontzat jo dute Jaurlaritzaren azken proposamena barne bileretan. Besteak beste, 4 urtean soldata ehuneko 15 igotzea adostu dute adi. Patronalaren inmobilen urrean borroka sindikala, gure erosteko ahalmenaren defentsa, urriaren 27an eta 28an. Bizkaiko metalgintzako gehiengo sindikalak asanblada ezberdinak egin ditugu gure ordezkariekin eta militantziarekin eta oniritzia eman diogu. Lan eta enplegu sailaren bitartekaritzak aurkeztutako azkeneko proposamenari. Baina inork ezin du ukatu, mahai gainean dagoen proposamena bakarrik dituela aurrera pausuak eta hobetzen dituela Bizkaiko metaleko langileen lan baldintzak eta bizi baldintzak. Argi eta garbi utzi nahi dugu, greba egunei esker eta aurrera eramandako negoziazio gogorrari esker Bizkaiko metalgintzako langileen eskubideak eguneratu eta hobetuko direla. Labeko militantzia harro dago egindako borrokagatik eta harro dago ze borroka horren ondorioz gaurko proposamena dago mahai gainean. Dugu zelan antolatzen garen, guk eduki buruz argi daukagu ez dala nahikoa eta hortik aurrera ikusi beharko da beste aldeak, beste patrona, beste sindikatuak zelan baloratzen duten eta hortik aurrera gu ere kokatu beharko gara eta egon beharko gara guztietearen. Nafarroara salto lan hitzarmen propioa nahi dute Nafarroako enpresa publikoek administraziorako langileak dira, baina enpresa pribatuen hitzarmena dute. Izan ere hitzarmen propio batean aldarrikapena historikoa da sektorean eta sindikatu guztiek eskakizun bateratua helarazi zioten gobernuari, baina ezetza jasota mobilizazioei ekin diete. Asier Otxoa Lab sindikatuko ordezkaria. Bai, gaur hemen bildu gara, Nafarroako gobernuaren enpresa publikoetan ordezkaritza dugun sindikatu guztiok hitzarmen, enpresa publiko guztien dako hitzarmen bat aldarrikatzeko, hau ordenatzeko eta ongi funtzionatzeko dagoen moduriko berena badela hitzarmen propio bat sortzea. Eta bai, guk zuzenean CEPENI helarazi diogu gure eskakizuna, baina ezetza jaso dugu eta horregatik mobilizazioei ekin diogu.
Nafarroan baina bada azken asteetan izpide izan den beste gatazka bat eta osasunbideko gehiengo sindikalak grebara joko du sindikatu medikotik bere izitan. Presio heltze baten erara osasunbideko profesionalek eutsi egin diete urteetan pilatutako tentsioei eta ezinegonari, baliabide eskasia, lan gainkarga eta arretaren okertze progresiboa ez dira arazo berriak, baina egoera orokorrak okerrera egin du COVID-19 izurriaz geroztik. Nafarroan azken hilabeteetan sindikatu medikoak monopolizatu du lan baldintzen inguruko eztabaida, Nafarroako gobernuarekin aldebiko negoziazio bide bat zabalduta. Arazoa baina ez datza soldata kontuetan bakarrik erronka da. Hori dela eta Nafarroako osasun sistema publikoko gehiengo sindikalak greba deialdi propioa egingo du, sindikatu medikoak atzo abiatutakotik bere izitan. Hilaren 15-etik aurrera egingo dute lan uztean eta horra batuko den pentsatzen ari da Satxe sindikatua. Eta Arabara salto, Mercedesera itzuli da, baja baten ondorioz kaleratu zuten langilea. 2017an Mercedeseko langileak baja hartu zuen, bere bikotekidaren heriotzaren ostean presioagatik tratamendua jasotzeko. Zuzendariak argudiatu zion bere lanpostua desagertu zela eta ez zegoela lanposturik berarentzat. Orain zuzendari berriak onartu du langilea eta enpresara bueltatu egingo da. Nerea García lankidea dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Nerea. Kaixo. Tira, konta iguzu, zer gehiago dakigu kaleratze honen inguruan? Garai hartan Emilio Tito zen enpresaren zuzendaria eta langilea bueltatzean kanporatu zuen. Urtarrilaren batean Emilio Titosek erretiroa hartu zuen eta Krotmayerrek hartu zuen bere kargua. Zuzendari berriak hartu duen lehenengo erabakia izan da langilea berriz onartzea eta bueltatuko da baldintza berak dituen lanpostu batera. Bada pieza ikusiko dugu orain jarraian ez, kasu honen ingurukoa. Adi. Ane Mercedes enpresaren langilea zen eta duela 6 urte bere bikotekidearen heriotzaren ondorioz baja hartu zuen, depresioagatik tratamendua jasotzeko. 2017an Emilio Tito zen enpresaren zuzendaria, eta langileak bueltatu nahi zuenean zuzendariak argudiatu zion bere lanpostua desagertu zela eta ez zegoela lanposturik berarentzat. Langileak 26 urtez lan egin zuen Mercedesen eta ez behar horren ondorioz bere lanpostua galdu zuen. Hori dela eta 2022an Mercedeseko langileek salatu zuten gertatutakoa eta ahotsa altzatu zuten. Emilio Titosek urtarrilean utzi zuen Gasteizko lantegiaren zuzendaria, eta bere ordez Bernd Krotmayer sartu zen. Alemaniarrak hartu dituen erabakien artean lehenengoa izan da Ane berriro onartzea. Otsailaren batean lanera bueltatuko da, kaleratua izan aurretik zituen baldintza berberak dituen lanpostu batera. Gauzak horrela zuzendari berriaren lehenengo erabaki hori enpresa batzordearekiko keinu bezala ulertu daiteke. Izan ere, sindikatuek Krotmayeren jarrera aldaketa eskertu dute eta aurkeztutako salaketa kendu dute. Eta Gasteizen zarela aprobetxatuta, Nerea, beste gai bati helduko diogu. Izan ere, Arabako mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu du, ezta? Hala da, bai, irailean Eusko Jaurlaritzak baimendu zuen Arabako mahastiak zigilu berriarekin estatuan merkaturatzea. Aurreikuspenen arabera urriaren amaieran Abrak, Eusko Jaurlaritzak eta aldundiak bilera egin behar zuten, baina urtarrilera arte ez dute egin. Momentuz, orain izena emateko epea zabalduko du kontseiluak. Urtarrilaren 21ean Arabako mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu zuen. Espero zen baino askoz beranduago izan da. Izan ere, urriaren amaierarako aurreikusita zegoen Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartea bilera batean biltzea, kontseilua osatzeko eta estatutuak sinatzeko. Aurrera pauso hori beharrezkoa zen aurtengo uzta Arabako mahastiak zigilu berriarekin merkaturatzeko. 2022ko urrian Eusko Jaurlaritzak onartu zuen behin-behineko baimena.
Horrekin, zigilu berriaren alde dauden upategiek, euren ardoa Arabako mahastiak izendapenarekin merkaturatu dezakete, baina soilik estatuan. Gaiak hasieratik hainbat erreakzio sortu ditu, batez ere Errioxako kontseiluan. Zeinek zenbait erabaki hartu ditu Arabako mahastiak zigiluaren sormena oztopatzeko. Bestalde, Arabako Foru Aldundiak berriz ere azpimarratu du zein den bere ustez bide eraginkorrena. Trabajando en un marco descentralizado, tutelado por las administraciones vascas, con la colaboración del Consejo Regulador Rioja. Y que esa es la ambición silenciosa de una amplia mayoría de riojalaves. Arabako mahastia kontseiluaren lehendakariak, Emilio Agillok, azaldu duenez, izena emateko epea zabalduko dute, nahi duten upategiek eta mahastiek zigilu berriarekin merkaturatzeko. Lo que llamamos vino de parcela, ¿no? Entendemos que cada parcela tiene su peculiaridad y da sus vinos diferentes. Hala ere, merkaturatzeko mugak ez izateko, Europatik behin betiko baimena ailegatu behar da. Hala ere, Abrak maiatzean egin zuen eskaera eta oraindik ez dute erantzunik jaso. Beraz, momentuz eta ezusteko horik ez badago, aurtengo uzta Arabako mahastiak izendapen berriarekin salduko da estatuan. Ba, informazio honekin hemen utziko dugu konexioan Nerea, esker mila eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Tira, eta gizartearloko gaiekin jarraikin, orain arte Irunen ondu diren berdintasun planetan inoiz ez da aipatu alardaren gaian, baina hori aldatzaren aldeari dira eragi asko eta emakundek ere horren alde egin du. Irungo berdintasun planean alarde parekidea aipatzea ezinbestekoa dela esanez. Guzti hau abenduan egin zen salaketa bati lotuta dator, berdintasun plana ontzeko herritarrekin batera egin zen prozesuak, eman zuen agiriaren ordezko bat egin baitzuen Jose Antonio Santano alkateak. Gai hau beto ulertzeko kameraren beste aldean dugu, Miren Carmele Tolosa, alarde parekidearen junta kidea, kaixo? Kaixo, egunon. Tira, bota dugu titularra, baina hainbatean gaiak badu konplexutasunik, baduzu hobeto ulertze aldera ez azaltzerik zer den Irungo berdintasun planarekin gertatu dena? Ulergaitza da, berez, pasadu urtebete plangintza udena prestatzen. Eta urrian onartu egin genuen plangintza. Plangintza hori berez gero udal politikoek pasatu egin bazuten, beraien aportazioak egin, eta gero horren ondotik emakundera bidale txostena. Bitarte horretan alkateak berak gobernu batzordeak berezi xamarrak gai honekin bakarrik eskatu ditu, egin ditu, eta bueno, orduan guk onartutako plangintza joan zen fetxa batekin abenduan, eta beste bat udal batzordeak egindakoa. Horren ondotekan, bi egunen buruan izan duzeren, bi plangintza, eta emakundek eskatu egin zuen, ia zein zen aztertu egin behar zena lehenengo edo bigarrena zen politikoek egindakoa, alkateak egindakoa, eta bidalia. Horren erantzunez, emakundek, azteko horra gertzen zen alarde hitza, gainera hainbat eta hainbat ikerketetan agertu egiten da, Irungo herria, hiritarrak aspertu xamarra daudela gaiakin, badirela 26 urte honekin, eta ia bide bat pilatu egin behar zaiola, eta zer hobe, eta zinegotziak eta alkatea bera, hori egiteko. Eskatu egiten zen ere plangintza horretan, baliabideak jartzea, hau da, ez, beti egoten da hemen burruka hori, besteak ez, betikoak hau beste. Gu eskara sartzen besteakin, egin dezatela pensatzen dutena, baina bai eskatu egiten digula udalari berriro berrartzea antolaketa eta aliebe guztiak jartzea. Hori hor gelditu da, hortikan eskatu egiten ziren gauza horietatikan bakarrik indarkeria eta bereizketari aurre egiteko neurria proposatzea. Hori da onartu egin dutena maila batian. Minon, emakundek eskatu egiten du ezinbestekoa dela
alarde parekidearen inguruan herrian azaltzen diren erronkak, udalak erantzunan bat ematea plangintza horretan. Eta dokumentu batian zehaztea. Orain arte hori ez da inoiz egin. Bai plangintzetan agertu egin dela lanean hasi direnean agertu egin da alarde hitza, baina gero beti kendu egin da. Orduan orain arte inoiz ez da agertu publikoki alardeari zerbait egin behar zaiola, onartu egin behar zaiola. Eta horretatzen gaude, orain gaur bertan badago bilera, ez dakit zertan geldituko den asuntua, baina, bueno, dirudi, ez dakit alkateak hor bere horretan utziko duela, orain arte egin duen bezala, ikusiko dugu. Bai ez, hala ere esan genezake alkatearen asmoa guztiz ondo ez zaiola atera, beraz, orain bilera eta gero ez, nora begira jarriko zarete? Bueno, pues orain bildu egin beharko dugu, eta ikusi zertan gelditzen den. Egia esan, bueno, aurrera pasua da, emakunde berak jartzea, ezinbestekoa dela, baliabidea jartzea, eta hori dena, ja hori pauso bada, baina ikusi egin beharko dugu. 26 urte pasatu dira, dagoeneko, azkeneko urte hauetan behin eta berriz eskatzen ari garena da udalak berrartzea antolaketa, eta Irungo herritarrak deituak izatea garai batean egin zen bezala, 1988an, bai, lehenengo alardea egin zenean horrela egin zen, alkatea orduan Alberto Buen zen, berak eskatu zion herritarrei agertzeko, antolaketa lanetan aritzeko, eta bueno, eta egin zen. Orduan eskatu egiten dena azkenean, azkeneko urte hauetan, juntatekan eta horrela da, just hori, berrartzea, eta nahi duen herritarrak parte hartzea antolaketa horretan. Horretatzen gaude eta pensatzen dut hortikan joango dela pixka bat gure erabakiak. Ez dugu garbi, oraindik ez dugu bilerarikan egin, orduan hori dena landu egin behar den kontua da. Ados, informazio guztionekin hemen utziko dugu konexioa, adi jarraituko dugu guk ere ez, bilera horren ondorenak eta gero ere etorriko direnak, mila esker eta hurrengora arte. Bai, hurrengora arte, bai. Tira, eta orain kultur arlora egingo dugu salto, etxeko kontuei begira, musika zuzenean saioari erreparatuko diogu hain zuzen ere jarraian, eta horretarako kameraren beste aldean dugu Koldo Otamendi. Kaixo, Koldo? Kaixo, egunon. Tira, gaueko 10:00 dugu hitzordua pantailen aurrean, zerekin topatuko gara gaurkoan musika zuzenean saioan? Alaxe da bai, gaur gabeko 10:00 musika zuzenean telebista saioan, Ines Osinaga izango dugu gonbidatu nagusia. Bera Goze taldean ezagutu guren urteak atzera, eta gaur egun bere bakarkako lehen proiektuarekin dator. Izan ere ez du edonolako diskoa kaleratu Ines Osinagak ez da, zein ibilbide izan du lan honetara iritsi arte? Bai, 5 urteko isilunea apurtzen du honako diskoak, Itsasoa da bide bakarra izena du, eta liburu disko formatoan atera da, oso diseinu politean jantzita, eta bertan biltzen du azken 5 urte hauetan, Inesek egindako hainbat kantu, baina beti ere hainbat kolaborazioekin ere. Ibilbide luzea izan du gainera Inesek ez da? Bai, alaxe da, elkarrizketan aipatzen genuen dola 27 urtetik ona dabilela musika mundu honetan, trikitileri bezala zera batean, gero Ekon taldeko kidea ere izan zen, Gozerekin ezagutu genuen gehienok, eta gaur egun esan bezala, hainbat egitasmoetan murgildua dago, ala nola Sarrirekin kantuen kantuak izeneko egitasmoan, Maurizia ez du inorri ere egitasmoan badabil, eta beste hainbat gauzetan ere. Orduan hau litzateke, berak bakarlari legez ateratzen duen lehen biziko lana, eta hor Sarri aipatu duzu, disko honetan ere hainbat kolaborazio aurkitu ditzakegu ez da? Bai, disko honetan Sarriren hainbat letra daude, baina horreta jarriko nuke nagusiki Inesek bildu dituen emakume sortzaileen ganez. Disko honetan emakumeen parte hartzea handia da, bai abesten, bai musika sortzen, bai bestelako espresio kultural eta artistikoetan, eta bideo horretan esan dezakegu lantalde polit bat bilduela bere inguruan, eta hori direla agian diskonetako protagonistak agian Ines bera baino gehiago. Eta aukerarik izango dugu Ines Osinaga lan berri hau aurkezten zuzenean ikusteko? Bueno, orain, aipatu dudanez, diskoak lankidetza ugari ditu,
eta diskoa zuzenean eta ularatzeko oraindik ere ez dela denbora dio Inesek, dena lotu arte, baina aurrera begira gian egongo dira, ez? Esan bezala gaur egun agertokietan da Ines, sarrerekin batera plazaratzen katuen kontuak egitasmoa, Maurizi ez du inorin eta bestelako egitasmoetan, beraz, kantu hauek ere hor toki bat izango dute, beste formatu batean beti ere, baina Ines berriz ere plazan da, 5 urteko isilunea aportuta, eta berriz ere agertokiak hartzeko prest. Ondo, informazio guztionekin hemen utziko dugu konexioa koldo, adi egongo gara gaur, Hamaika telebistara gaueko 10etan, musika zuzenan saioaz gozatzeko eskerrik asko eta hurrengora arte. Hoixe da, bertan ikuste gara, mila esker. Tira, badugu gau honetarako plana, pantailen aurrean, eta horrela egunak eta kartzan berriei errepatutan, hemen utziko dugu gurean gaur magazineko lehenbiziko atara eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko. Gaurkoan gurean Zigorri Ibarzabal ikastolen elkarteko hezkuntza arduraduna izango dugu, gonbidatu nagusi gisa, beraz ez zaitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Uraren joanak oroitzapenak dakartza berarekin. Herrioaren hizkuntzan lehenak jardun ziren haien aitortza. Herrioa, mundua den itsasoa, itsaso eta tsunami erraldoian, euskara bera delako. Herrioaren inguruko langintzak komunitatean nabigatzen du, ur geruzafin, Auskor eta Malguan, garaian garaiko denboretara moldatuz, jola tradizional eta vanguardisten antzera. Egurrez egindakoak, antzinakoak eta eguneratuak, gutik zura eta gugandik zure gana. Etengabeko mugimenduan dauden errekarriak baitira. Euskararen antzera, material biziz egina. Eskuz esku eta hoz pasatzen den lehengaiz hornitua. Eta guzti honen testigu, Herrioa, garenaren isla. Eta herriolarekin izan nahi genukeen haren naturazko ispilu, gure ispilu naturala. Poetak berak ezin duena eginda poema publikatu eta umezurtz utzi liburua bere horretan. Hor egin beharko litzateke lan bat, sare bat, bertsoak irakurtzea osgoran, kontutan izan jentea. Ez bakarrik norberatzen dut.
zergatik nire grina, nire herriaren memoria, nire jendearen mina. Bat aldatu zenak bihar, aldatzen segi bezala, baraje urrunotan ni aldatu nahi zen bezala. Eguerdiko 12:00 pasata dira, beraz, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gurean daukagu Zigor Ibarzabal, ikastolen elkarteko hezkuntza arduraduna, kaixo? Kaixo, una. Ondo etorri. Tira, egunotan, edo, azken hilabetetan bereziki ez, hezkuntzaren afera guztienago eta pentsamentutan egon denean, ez, hartu dezagun parada ikastolen elkartean sakontzeko eta hobeto ezagutzeko, beraz, agian hasteko eta testuinguruan kokatzeko ez, zer beharri erantzuteko daude ez, edo daude ikastolak? Bueno, galdera sakonetik hasia. Nik uste, historikoari begiratuta, ez, 60. hamarkadan ikastolak behar, gizarteak zuen behar bati erantzuteko jaiozian, ez? Eta hor bazan, testuinguruak horrela eskatuta, euskal kultur transmisioari eta euskaldun izateari begirako erronka bat, ez? Eta horri erantzuteko euskal hezkuntza sistema nolabait asmatu, diseinatu, pentsatu eta abiatu beharra zeon, ez? Eta horri erantzuteko jaio ginen. Gaur egunera etorrita, guztet horretan jarraitzen degula, bai? Kalitatezko euskal hezkuntza eraikitzen, eraldatzen eta eskaintzen, ez? Beti ere, gizarte justuago, solidarioago, eraikitzaileago, ekintzaileago bat sortu nahian, ez? Eta hori da, gure oinarrien, oinarri garrantzitsuak hor daude, eta horri egoten jarraitzen dute, bai. Eta horretarako bereziki bi alorretan mugitzen gara, ez? Pixkat gure hezkuntza ereduaren antolaketa eta egituran, eta alderdi pedagogikoan nola ez. Eta horre ikasten ereduan, ez? Sakontzeko, eukeraz banabil, bi afera ezberdinetan banatzen duzue, batetik egongo litzateke antolaketa egiturari dagokiona, eta bestetik ikuspegi pedagogikoa bera, ez? Lehenengoari iritzita hasteko, ez? Antolaketa egiturari dagokionez, ez? Zer duzue eskuartean, edo nola moldatzen zarete? Azpimarratu behar deguna da, ikastolak sorreratik autogestioan, autoeraketa horretan oinarritzen diren erakundeak garela, bai. Eta horretarako, nolabait, daukagun edo aukera hori ematen dugun egitura juridikoa kooperatibak eskaintzen digula, bai. Beraz, ikastolak kooperatibak gara, ezaugarri ezberdinetakoak, baina denak ere hor kokatzen gara, eta horren gako nabarmena parte hartzean egongo litzateke, ez gure komunitate osoaren parte hartzea, bai profesionalena, baina bai familiena ere bai ez, eta familien parte hartze hori guretzat gako garrantzitsu bat izanik,
garrantzia, ezinbesteko garrantzia ematen diogu, bai, eta nahi ditugu familiak busti, ikastolaren kudeaketa horretan, baina maila gorenean, hau da, erabakimenean ere busti nahi ditugu, ez, eta egitura horrek horretan laguntzen digu, ez, nolabait esateko, familiek ere ardurak hartzen, ikastolaren kudeaketan, komunitate osoari begirakoak, orduan ez da bakarrik zuri begirako erantzunkizunak dituzula, baizik eta partekatzen diren erantzunkizunak daude bestegiko ere bai, eta hor jartzen dugu guk fokua momentu askotan, bai. Eta egiturari dagokionez, egitura horrek ahalbideratzen digunari dagokionez, hobeto esan da, azken finean gure erabaki nagusiak, batzar nagusietan, eta artezkaritza kontseiluan hartzen ditugu, bai? Eta bi foro horiek nolabait esateko, bi foro horietan guraso eta profesionalen parte hartzea zuzenekoa da. Eta erabakimen zuzena daukate, beraz, esan dezakegu familiak eta profesionalek dakatela ikastolaren oraina eta etorkizunaren gaineko ardura eta erabakimena. Horrek ekarpen handia egiten dio, beraz, ez hezkuntza prozesu osoari. Bai, azken finean, horren bitartez gauzatzen degulako gure proiektua eta gure eskaintza, bai, azken finean, bai kudeaketa mailako, baina bai maila pedagogikoko erabakiak ere hartzen ditugulako foro horietan, beraz, bere biziko garrantzia dakate. Gero horrez, zuena den alde pedagogiko bat ere bada, hor zer azpimarratuko zenuke? Bueno, hezkuntza proiektu propio horien sorkuntzan eta antolaketan, jartzen dugu guk fokoa nabarmen. Guk autonomia hori baliatzen dugu, bai kudeaketa mailan, lehen aipatu duten bidetik, horrek ematen dizkigulako aukerak askotan maila muga administratibo ez gaindi jarduteko, pixkat Euskal Herri osorako proiektu hori garatu ahal izateko, bai? Eta maila pedagogikoan ere autonomia da hitz gako bat, bai? Gure jardun pedagogikoa ezaguna da neinean gaina Euskal Kurrikulunean oinarritzen dugu, bai? Eta horrekin zer esan nahi dugu. Hor, bai da, pixkat argitu beharra alde batetik kurrikulunari buruz hitz egiten dugunean zer esan nahi dugu, bai? Eta kurrikuluna herri batentzako eta herri baten hezkuntza ereduarentzako dokumentu oso garrantzitsua da, bai? Nolabait esaten dugu horren baitan hainbat autu egin behar izaten ditugula, beti ere bertan markatzen dezun hezkuntza xedeari begira, bai? Beraz, kompetentzien gaineko garapena, edukien aukeraketa bat, antolaketa bat, eta guzti hori jasotzen duen dokumentu edo tresna da, guretzako azkenean tresna bat bilakatzen da, bai? Guri autonomia horrek eskaintzen digun beste zerbait da berrikuntzan jarduteko aukera bat, bai? Guk sarean lan egiten dugu, ikastola sare bat gara, elkar elikatzen dugu, elkar aberazten dugu, eta hor, gauza asko partekatu egiten ditugu, bai? Baloreak eta horiez gain, guk pedagogia, printzipio pedagogiko batzuk eta pertsona eredu, pertsona molde bat partekatzen dugu, bai? Usatzen dugu askotan, gizartekide izango dien horien ezaugarri eta bereizgarri jakin batzuen garapenerako lan egiten degula, bai? Eta horrek batzen gaitu, horrek nolabait indarra, saretze horri indarra ematen dio. Eta guzti horretan ikastolentzako, ikastolen elkartea bidaide gara, beraiekin batera egiten dugun ibilbide horretan, bai? Eta gure lanero jarduna, azken finean da, hezkuntza mailan, mundu mailan gertatzen den, mundu mailan saiatzen garen horretan, gertatzen den hori, ikertu, hausnartu, eta gurera nola
ekar dezakegun aztertzen jarduten dugu noski, ez dugu lan hori gure bakardadean egiten, bai, beti ere, bai Euskal Herriko Unibertsitatearekin, inguruan ditugun unibertsitate ezberdinekin eta euskalgintzako beste eragile batzuekin batera lanean jarduten dugu, ez? Horretan aliatu gara eta beti ere hezkuntza sistemaren hobekuntza eta berrikuntza helburu. Gero horre Euskal Kurrikuluma aipatu zu, ez? Zergaitik, ez? Beste eredu batzuen aurrean, zergaitik horri hobetsi? Aipatu dudanez, kurrikulum batek hezkuntzarekiko daukan garrantzia, bai? Hori ja aipatu dugu, azpimarra jarri dugu horretan. Eta horrek, azken finean, guri eskaintzen diguna dagoeneko aipatu ditudan hori ez gaindi, ikaskuntzarako testu inguru batzuk definitzen ditugu, bai? Egoera batzuk definitzen ditugu, eta ikasegoera horiek, ikasikagoera horietan aplikatzen ditugu nolabait guk ikasten goazen ezagutza guzti horiek, jakintzak nolabait, ez? Eta ikasegoera horiek definitzerako, zehazterako orduan oso garrantzitsua da tokikotasunaren begirada hori ukitzea, bai? Non kokatzen dituzu egoera horiek, ez? Beti esaten dugu, ez? Ez da berdina, berdintzait, zein arloko jakintza horiek, Galizian, edo Andaluzian, edo Euskal Herrian, bai? Azken finean, guk errealitate propio bati begirako autua egiten dugu, ez? Gure ikasleentzat gertukoak eta esanguratsuak diren ikasegoerak edo testu inguru horiek eskaini behar dizkiegu, ez? Benetan, beraiek ikasi behar duten hori, beraientzako esanguratsua izan dadin. Beraz, kurrikulum propio baten faltan, hori ere azpimarratu behar dugu, Euskal Herrian eta autonomia erkidegoan ere ez daukagu kurrikulum propiorik. Beraz, horretara gehien hurbiltzen den tresna, dokumentua, berau daukagu, beraz, guk hori erdigunera ekartzen dugu eta horren zabalkunderako lan egiten dugu egunerokoan. Gero horretaz aparte ez, ikaskuntza prozesua osoa da. Ikastolen kasuan, zer urtetatik eta kasik ez dakite ondo nabilen, 21 urtera artean, pertsonatzen ez, bizitzako urterik garrantzitsuenak izan daitezkenak ere ez, importantzia badu jarraikortasun horrek. Bai, horri ikastolaldia deitzen diogu, bai, batzutan 0,18, beste batzutan 0,20, lanbide heziketari ere keinu eginez ez. Eta, lehen aipatu dut, ez, gauza komunak ditugula. Komunak ditugu ikastola ezberdinen artean, baina komunak ditugu ikastola berdinaren barruan ere, ez. Eta hor aipatzen dugun pertsona eredu hori, edo partekatzen ditugun printzipio pedagogiko horien bitartez, guk nahi eta bilatzen duguna azken finean da, irakasleen arteko koordinazioa, gure hezkuntza pedagogiko guztiaren gaineko koherentzia bat bilatzen dugu, ez? Eta horretarako sarea, harremanak etxeen artean eta etxearen barruan, ez? Hor bereziki, ez, badirelako momentu kritikoak deituko diegu, ez, hor etapa aldaketak ditugunean, ziklo aldaketak, zikloa etaparen barruan denean ez da inbesterako izaten, baina etaparteko aldaketak egoten direnean, kasu askotan hausturak egoten dira, ez, egiteko modu batetik, beste modu batera, irakasle talde batetik, beste talde batera, eta guk hori ahalik eta gehien zaintzen dugun zerbait da, ez, ikasleari aldaketa hori egiten laguntzeko helburuarekin egiten dugun zerbait da. Eta gero gaina horrek ere, ahalbideratzen diguna da ikaslearen jarraipenean, eta jarraipena esaten detenean akademikoa baino pertsonala ere oso aintzat hartzen dugun zerbait da. Horietan, hobetzeko lan egiten dugu eta hori nolabait berme bat eskaintzeko ere bai, ez? Hori alderdi, agian ikasleari begirakotik, eta familiei begira ere, beraientzako ezaguna dan testuinguru bat da,
beraientzako ezaguna dan joko zelai bada, ez, ikastola eremua, ikastola eremua bera, eta beraientzako lasaigarria eta argigarria da, jakitea nora jo behar duen, norengana jo behar duen, zertarako, ez, batera, bestera, eta horrek ere albideratzen digu, familiarekiko harreman gertuago eta zuzenago bat ekitzea. Eta aipatu dituzun kontu guzti hauetan importantzia bai duela, ez, ikas materialak, edo ikas materialek eurak, ez, ematerainokoa? Ikas materialek garrantzi handia dakate, bai, hor lehen aipatu dugun bezala, ez, gertuko testu inguru horiek eskaintzea eta benetan esanguratsuak dian ikasegoera horiek sortzea oso garrantzitsua da, bai. Bai argitu behar deguna da, ikas materialak beraiek nolabait irakaslearentzako baliabide bat dira. Baliabide bat gehiago, garrantzitsuak eta baina aldi berean ere ez dira montaia bateko bida bat bezala, hau da, ez dira urrats horiek bere banan beraie planteatzen duten bezala egin behar, zuk aurrean daukazun ikasle talde horri egokitu behar dezu guzti hori, ez? Orduan bai argitu behar dena da ikas materialak beharrezkotzak dira, beharrezkotzat jotzen ditugu. Hoiek testu inguratze hori oso garrantzitsua da, baina guretzat irakasleak duen errekurso bat gehiago izango litzateke eta bere eguneroko lanerako lagungarri. Gero euskal ikuspegia txertatzen duzuela aipatu izan duzue, edo horretan alegin merezia egiten duzuela? Bai, horretarako ditugun arrazoiak anitzak dira, ez? Batzuk aipatu ditugu, ze garrantzia daukan, ez? Gertuko errealitate batean kokatzea, eta guretzat interesgarria, edo behintzat esanguratsua dan zerbaitean kokatzea guzti hori. Baina aldi berean ere, horiek planteatzeko modua erakargarria izan behar du, ikaslearentzat interesgarri eta motibagarria izan behar da, bai. Aldi berean, modu aktiboan jokatu dezatela bilatzen dugu. Hau da, euskal izate hori barneratzu, baino ez eragiteko intentzio batekin, ez? Eta hor ere, erronka nabarmena ditugu, hizkuntza eta kulturaren aldetik, ez? Esan genezake gaur egun, euskaldun aktibo izate hori autu bat dala, ikasleak egin behar duen autu bat dala, ez? Eta horretarako bide eman behar diogu, eta horretarako gure ikas materialetan benetan erreferente esanguratsuak eskaini behar dizkiegu, ez? Eta euskaldun erreferenteak, gainera, gaurkotuak, eguneratuak, gaur egun euskaldun izate hori benetan islatzen dutenak, bai? Beraz guk ikas materialei begira egiten dugun autua garbia da. Euskal Herrian eta Euskal Herriko haur gazteetan erabeentzat ekoizten ditugu ikas materialak. Beraiek ditugu, ez beti ere gure ikusmira horretan, ez? Eta hemen sortu eta ekoizteak ekartzen duena da, ez dakit, bizio ikusmira propio batekin, iruditegi propio batekin, testu inguratze errealetan oinarritutakoak izatea, ez? Eta horrek egiten dio gure ustez ekarpen handia ikaskuntza prozesuai. Ez, gainera kasik ergintzaz ere hitz egin daiteke, batean bada? Zinbestean, hau da, eta gaina herrigintza maila ezberdinetatik begiratuta, bai? Badago tokian tokiko herrigintza esango genukena, hau da, ikastola bakoitzak bere herri, auzo mailan egiten duen hori, ez? Inguruko eragile, erakunde eta instituzioekin, izan udal eta bestelako instituzioekin batera egiten duten hori, bai? Eta hori agian mikroagoa den maila batean gertatzen da, ez? Eta gero, bada nazio begiradatik edo nazio ikuspegi horretatik egiten dugun lana, bai? Eta lehen aipatu ditut, Euskal Herriko Unibertsitatea, Mondragon Unibertsitatea, Deustu, Udako Euskal
unibertsitatea, baina horrez gain ere aipatu ditzakegu bai Euskaltzaindia, bai Topagunea, bai AEK, bai Bertsozale elkartea, bai Euskal Gukilarien elkartea, bai zerrenda luzea da guk ibilbide horretan, ez, elkarlanean eta elkarrekintzan jarduten deguna, bai. Hortan, guk gure ustez erronka komunak ere baditugulako, hortan azpimarra jartzen dugu. Eta ikasmaterialei begira, bai gure ustez, eta behin da berriz esaten dugu, ez, Euskal Herrian sortu dira, baina horrek esan nahi du. Sortzaileak Euskal Herrikoak direla, editoreak Euskal Herrikoak direla, marrazkilariak Euskal Herrikoak direla, diseinatzaileak, maketatzaileak, guzti horiek bertakoak direla, ez? Eta benetan, proiektu integral, sakon eta pedagogikoki abangoardian dagoen bat sortzeko elkarlan hori egiten degula, eta gure ustez hori bada herrigintzan jardutea ere. Eta abangoardian egon daitenez metodologikoki ere ez izango du berezitasunik lehenago ere aipatu zu ez, apura sorkuntza ere bilatzen dela ikasleengan. Bai, horre nahi beti gustatzen zait esatea eta horrela sinisten detelako da, ez? Ikastola mugimendua berritzailea eta inkonformista den mugimendua da, bai? Eta mugimendu haulakoa izanik, ikastolak beraiek eta gure komunitatea ere bai, ez? Eta horrek ezinbestean sortzaile izatea eramaten gaitu. Metodologia aktiboen gaineko ikerketak egitera, horiek, testu inguru batzuetan ematen dituzten emaitza horiek aztertu eta gurera nola ekarri ditzakegun aztertzera, beti ere lehen aipatutako elkarlan horrien bitartez, momentu askotan, bai. Zan dezakegu, guri konforregoera horretan egotea, askotan gustatzen da nitza, baina ez zaigun zerbait dela eta beti beste zerbaiten bila jarduten deguna, ez? Orduan, horretan betidanik hasieratik, ez, Euskal Hezkuntza lehen aipatu dut, Euskal Hezkuntzaren sortze momentutik horretan jardun degula eta gaur egun jarrera berdinarekin jarduten dugu. Eta ero, aipatu dituzun material hauek, ez, hor bide lagun hainbat dituzue, eta gainera horretaz aparte, ikastolak ez diren beste zentro batzutan ere aurki ditzakegu, ez, hori zuentzako ere importante izango da. Bai, eta hor dago gure misioan oso garbi dagoen zerbait, ez? Hau da, guk ez dugu ikastolentzako bakarrik lan egiten, bai? Noski, ikastolentzako lan egiten dugu, ikastolen elkartea gea, eta gure sarea aberastu eta zaintzen dugu, baina horrez gain argi daukaguna da hezkuntza sisteman bertan ere eragiteko helburua daukagula. Eragiteko helburu hori Euskal Hezkuntza euskaldun eta kalitatezkoa izan dadin, ez? Eta horretan, guk ekoizten ditugun ikasmaterial horiek edozein sareetako ikastetxearen esku daude, bai, horre eskaintza zabala egiten dugu eta horretarako elkar argitaletxearekin batera sortutako ikaselkar argitaletxea baliatzen dugu, bai. Bi erakundek hasieratik garbi izan dugun egiteko bat da hori, ez? Pixkat gure eskaintza hori, sistema guztiari zabaltzea, bai. Zelbururekin, lehen aipatu dutan gizartekide horiek, ez, pertsona euskaldunago, konprometituago, solidariago, eraikitzaileago, eta guzti adjetibo asko jarri daitezke horratzetik, ez, horiek nahi ditugulako gure gizartean, eta hori hola izan dadin, ikastoletatik bakarrik ez degulako eragin behar, baizik eta ahalik eta alderdi guztietatik eragin behar digulako. Eta guzti horretan prestakuntza ezinbestekoa izango da, kasik une oro? Prestakuntza hezkuntza berrikuntzaren oinarria da, bai? Zuk ikasmaterial punta-puntakoak, metodologia aktiboetan, ebaluazio eredu, ebaluazio marko berritzaile batean eskaini dezakezu,
baino irakasleak gaituta ez baldin badaude, horren erabilera tradizionala ere egin dezake, ez? Orduan guk bai arreta handia jartzen dugu irakasle hezitzaien ahalduntze pedagogiko metodologiko horretan, bai? Horrekin lortu nahi deguna da gelan, ez? Ikastestu inguru horretan, gelan edo gelatik kanpo egiten dugun esku hartze hori hobetzea, eta hobekuntza hori nolabait fundamentatua izatea, bai, horrekin beti ere lehen aipatu dudan ikaslearen jarraipen pertsonal eta akademiko horretan hobetzea. Uste dugu horretarako ezinbesteko dela irakasleek dakaten motxila pedagogiko hori, ez, ahalik eta beste betetzea, tresnak behar dituzte, estrategiak behar dituzte eta baliabideak behar dituzte, ez, eta guk horiek eskaintzen saiatzen gea, bai, askotan zuk zeuk egin behar dezulako lehengo ibilbide hori, ez, bada hor askotan erabiltzen dugun esamolde bat, ez, eta da nekez lagunduko duzu nonbaitera zu zeu lehenago iritsi ez baldin bazera, ez, eta hor, bai, emozioen kudeketan eta bestelako gaietan ere, bada norberak egin behar duen lan prebio bat eta gero besteekin jardun, ez. Pero lehentxago ere aipatu izan duzu nola tokian tokiko ez berezitasunak aintzat hartzen saiatzen zaretela, pila kontu aipatu dituzu, ez, horren artean eta hor zelako tartea daukazue, ez, halakoetan eragiteko izan ere ez da berdina izango ikastolan egotea ez dakit ezkerraldean edo eta Durangaldean. Bai, horre azken finean ikastola eta erakundearen arteko harremana, ez da, bereziki zaintzen dana, ez, eta ikastola bakoitzak daukan behar hori saiatzen gara, beti ez da erresa izaten, ez, ikastola asko gara eta guztiok ere mugak ditugu, ez, baino bai saiatzen garena da bere realitatetik eraikitzen eta bere behar horiek aintzat hartzen, ez, ez da esate baterako eta prestakuntzaz ari ginen, ez, bai ikastolen elkarteak nolabait bere prestakuntza plana osatzen du, plan hori komuna da ikastola guztientzat, ikastola bakoitzak hori jasotzen duenean bere irakurketa propioa egiten du, ikastola guztiak ezin dute eskaintza guztia hartu, ezinezkoa litzatekeelako, bai, orduan horre jarduten dugunean, ikastola bakoitzak egiten duena da, bere beharraren diagnostikoaren arabera, hautaketa bat egiten du eta horretarako ikastolen elkarteak eskaintzen dion hori baliatu, eta momentu askotan, kanpora ere jotzen dute, behar duten hori bilatzera, ez, orduan, dago nada eskaintza komun bat, nolabait, lehen aipatu dudan marko komun horri dagokiona, eta gero aparte, ikastolak berak egiten duen bere plan propio hori, ez, eta hori da, adibide bat prestakuntzan nola gauzatzen dugun ikastola bakoitzarekiko daukagun elkarlana. Eta bukatze aldera zigorrez, eta aipatu dituzu nertzenak borobiltze aldera albaldin bada, zein dira zure ustez ikastola ereduaren gako nagusiak? Zerraitik ezagutu behar du jendeak ikastola? Sintesi lan bat egin beharra dugu hemen, ez da? Bueno, nik saiatuko nahi zirutan laburtzen eta gainera gehiegi ez luzatzen, bai. Uste hor badagoela gure ADN-ean txertatuta dagoen euskal kulturaren transmisio eta ezagutza eta sorkuntzarekin, ez, lotuta dagoen hildo bat, hor indar handia jartzen dugu, bai, eta gainera Euskal Herriko ikuspegi horretatik, ez, gure nazio ikuspegi horretatik, badaukagun erronkari jarraiki, ez, hezkuntza sistema nazional hori eraikitze bide horretan, ez, horretarako jaio ginen eta horretarako lanean jarraitzen dugu. Bigarrenik aipatuko nuke komunitatea, bai, ikastola mugimenduaren beste ezaugarrietako bat, beti militantzia nolabait auzolanaren garrantzi hori hor izan dugu eta oraindik ere hor dago, ez, eta gainera kooperatiba egiturak ere aukera ematen digu guzti hori aurrera eramateko eta hor
profesional eta familien arteko elkarlana, ikastola barrukoa, zein ikastolen artekoa, ez, eta norbanakoaren konpromiso hori eta elkartasuna. Eta bukatzeko, gure eredu pedagogikoaren gainean, ez? Nik uste dut ikastolak referente izan garela berrikuntza pedagogikoan, berrikuntza horretan referente izaten jarraitzen degula, ez? Eta horretarako, guk printzipio pedagogikoak sautatzen ditugu, autometodologikoak egiten ditugu, baina lehen esan bezala horiek guzti horiek ikasmaterialetara eramaten ditugu, ez? Eta ikasmaterial horiek gainera, gure herrigintzaren ideia horrekin, nolabait, hezkuntza sistema osora zabaltzen dugu, ez? Nik uste hiru ideia horietan laburtuko genukeela ikastolen elkartean. Honekin, bide horrek luze segi beza eta mila esker gaur gurera gerturatzearren. Eskerrik asko zuei aukera emateagatik. Eta orain laster bueltatuko gara solasaldiari ekiteko. Aldatzen da zalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, munduan den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez argitu aldatzen banaiz. Bueno, kaixo, Peña, gudantza taldea gara. Eskerrik asko bizi musika saioari, gurekin kontatzeagatik. Hemen gaituzue gure azken singela aurkezten, 7 bala izenekoa, Lider Nandoren kolaborazioarekin. Eta bueno, zer esan, zerbait falta da esateko. Hori, eskerrik asko Amaika Telebistako ikusle guztiei, eta badakizue, bizi musika. Nola esan, egin dezakegu, iria lokatzen denean. Itzaletan ikusten gara gehiegi, baina gaur ez dakit zer egin. Mugitzen zaren inguru usteletatik, deseroso sentitzen naiz ni. Ezin dizut idatzi oraindik ez dut erantzun, da zu guzti argi duzu. Autoak eta pistola lortu dituzu, aukera ezin dugu galdu. Mila baldintzen menpe bizi zara zu, zure beldurren esklabu. Polizia atzetik badatorkigu, arren atzera ezaditu. Ez gara bonita
iritsi da solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako hemen ditut albo banatan Fermi Rubiralta eta Miguel Aizpuru, eskerrik asko. Etortzarren. Eta tira, solasaldiari ekiteko apur bat Kataluniara begira, edo Kataluniako erbesteatuei begira jarriko gara, horretarako baina badukagu bideo bat prest, beraz ikusiko dugu gaia kokatzeko eta helduko diogu gaiari. Avui continuarem lluitant, però és veritat que la lluita es va aclarint. I avui hem consolidat coses que portàvem 5 anys treballant per consolidar i que obre una nova fase. Debe interpretarse en el sentido de que una autoridad judicial de ejecución no dispone de la facultad de denegar la ejecución de una orden de detención europea basándose en un motivo de no ejecución que no se derive de la decisión. Nolabait eta laburre esatarren, zueri berba emateko erbestatu katalanak espainaratzea baztertzeko irizpideak zehaztu dira, ez? Nola jaso duzue berri hau, azken berri hau? Nik Europako sententzia hau ikusten dut gauza oso tibio bat bezala, ez dio ez alde bateri edo besteari arrazoia ematen. Ez gauza interesgarriak sartzen ditu eta adierazten ditu sententziak, baina ez da ezer behin betikoa edo, ezta? Eta gero bai, prozesu hau luzatuko da, gero bai Belgikako justiziak zeo zer esan beharko du, euroorde berriak eskatzen baditu, jarenak, eta esango nuke oraindik ere bide hau urteetan luzatu aldala zen. Eta, ze dino sententzia honek, Europako sententzia berrenek dino, Espainiako Tribunal Gorena kompetentea dela, auzi hau epaitzeko, baina bestalde dio Belgikako justiziak ezetxe emanaldiola euroorden bati baldin eta talde konkretu baten askatasunak, eskubideak urratzen badira, ezta? Orduan, hau da empate bat ez bezalakoa, zeren eta hemen nik argi ikusten dut, talde konkretu baten eskubideak urratu egin direla, ez? Prozesu honetan Espainiaren partez. Orduan, Belgikako justiziak argumentu hori hartu aldu eta berriro ere oztopatu ez euroagin horiek. Orduan, ikusi beharko dugu etorkizunean, oraindik ere, partida zabalik dago. Berez ez du esan kompetentea den ala ez, esaten du ezin dela horretan sartu. Ezberdina da. Esan duena da, kanpoko edo kide baten justiziaren funtzionamenduari buruz nolabait esateko orokorrean beste kanpoko batek, kasu honetan Belgikakoak ezin dela sartu, horren funtzionamenduan, kasu honetan egokia den ala ez Tribunal Gorenak, hori bai esaten duena, zen nolabaiteko konfiantza, kideen arteko konfiantza honen gainean egon badagoela, bai azpimarratzen duela kasu honek judizialki duen besteak beste ezintasun bat edo oztopo juridiko oso garrantzitsua, eta hau da sala bakarra erabakitzeko, hau da, Epaitegi Gorenak aipaitu duenaren kontra ez da posible rekurtso bat, ze da izenak dioen bezala Gorena, azkena, beraz ez da posible izan rekurtsoren bat, normalean hasten dela zonaldeko auzitegietan, gero zera erkidegoen eta gero ja azkenengo urratsa bezala Gorena, kasu honetan ez da egon, eta rekonozitu horretan egon daitezke erregulartasunak, esaten duena da, ezin dela jarri kanpoko, Europar Batasuneko epaile batek horretan sartu. Baina, aldi berean, eta horregatik Mikelek aipatzen zuen enpatearena, bai errekonozitzen du salbuespenak. Kasualitate salbuespen horiek desagertu egin dira zenbait medio, badakizu zemotatako medioek komentatu dutenean epaia.
Eta horiek da, errekonozitzen dute, egon daitekela arrazoi bat. Eta zera da, objektiboki identifikatua daiteken gizetalde baten jasarpena. Eta hori da azken finean, errekursoaren muin handiena. Konsideratzen dalako, argi eta garbi, Puigdemont eta beraiekin batera, hor sartuta dauden politikari katalanak, horren objektua izan direlako. Bai, nik, askotan, hitz egin dut edo elkarrezketatu dute Gonzalo Boye, Puigdemonten abokatua ez, eta beti jarri du fokua minoria nazionalaren kontzeptuan, ez? Beraiek Europan egin dute lan, potolo bat, sartzeko kontzeptu hori, ez, sententzietan, hau da, Kataluniako independentistak, Katalunia orokorrean minoria nazional bat dela Espainiar estatuan, eta minoria oso konkretu bat, eta beraien eskubideak urratu direnak, ez? Eta orduan, kontzeptu hau agertzea sententzia honetan, ez, talde konkretu baten kontzeptu hori, garaipen bat bezala, irakurri alda, eta beraiek horrela esan dute bebai oso argi. Orduan, berez, nik esango nuke, honek, suposatzen duela, bidea jarraituko duela aurrera, eta azkenian, esango nuke hau azkenengo partida Estrasburgon izango dela, ez? Estrasburgora heltzen danean prozesu osoa, ez? Espainiako gorenean egon zan, paiketaren prozesua. Bestalde, bitartean, bide guztiak zabalduta daude, ez da. Ez gero Espainiako magistratuak esaterako nola harrapatuko zituen, alako albisteak? Nik uste dut, zera komunikabideen jarrera ikusita, badakigu zein izango den, ezta? Alde batera begiratzea soilik eta saiatzea, justifika ezina dena. Dena den, hor egongo da, zuk esan duzu moduan hor egongo da gakoa, hau da, posiblea bada, edo onartzen badu auzitegiak horren egoera benetan minoria baten jasarpena gertatu dela. Zan edut, bide ematen du hori egiteko, baina ondino ez du esan, edo ez du egin hori gertatu denik, ez da. Beraz, ondino gauzak, eta argi dago, auzi horretan, soilik ez dagokio Kataluniari, hor aurretik edo aurrean edo esartzen dira leku berean beste Europar Batasuneko minoria nazionalak direnak. Gure kasua argi eta garbi egon daiteke etorkizunean, ez da? Bai, bide bat zabaltzen du, ere Euskal Herriko gaiak ikutu aldituen bidea, ez da? Eta, gero, bestalde, nik ikusten dudana, Katalunian, ez dakit gero komentatuko ditugun aurrekontuak eta egon den akorde, ez? Esango nuke, Kataluniako politika instituzionala beste bide batetik doala orain, ez? Eta, ez dugu ikusi, ez dakit, reperkusio asko adibidez, generalitate den partez edo eskerraren partez, eta, horatu behar dugu orain, independentismoa guzti zatituta dagoela, eta, zatiketa horren konsekuentzia nagusia atxo ikusi genuen, ez da, norekin paktatu ditu Aragonesek aurrekontuak, PSC-rekin berriro, ez da, berriro ere, procesaren aurreko egoera horri itxuliz, tripartite gontzanaren egoerari, ez? Orduan, Puigdemonten borroka Europar Batasunean, hildo batetik doa, baina politika instituzionala eta egunez eguneko politika Katalunian, da beste bide batetan dago, ez? Post-prozes baten bidean edo, esan behar dugu. Eta aipatu duzu orain, jaso dugu berria ez, lan PSC-ek eta RC-ek paktua egin duten aurrekontuei begira, Kataluniako hirukoa itzuli da? Nola diozu? Kataluniako hirukoa tripartita itzuli da? Nik ez dut uste. Ez dut uste, bueltatuko denik ze egoera guztiz ezberdina dela. Hala edo nola Esker Republikana baldin dagoen tokia da beste eszenatoki batera ailegatu dela. Eta bere boskak nondik datorren argi dago da independentismoaren mundutik. Hori alde batetik. Dena den, prozesu honetan zerbaitari geratu baldin bada da estrategia independentista izan da legegintza edo legealdi autonomistatik posiblea den pasatzea independentismora. Esan nahi dut, bide guztiz teorian demokratikoa.
nonbait egon behar zen haustura bat, hori gertatu zen parlamentuan, 2017ko irailaren egunetan, hor egon zen haustura demokratiko nolabait. Nolabait konparatzeko gertatu zen bezala frankismoa eta demokrazia berriarekin, lege famatua Suarezek aurrera eramaten zuena de la reforma politika, hori, garai hartan, gorte frankistek adostu zuten ia guztiek, ez ultra eskuindarrek, baina bai gertatu zen horrelan aldaketa. Baina, prozesu honetan argi geratu den gauza bat izan da, zemotatako menpekotasuna ematen dion prozesu orokorrari horrelako urratsa ematea bide autonomikotik. Azken finean, bide autonomikoa da bide estatala. Eta beraz, estatuaren menpe dagoen bidea da, demostratu duen ez besteak beste, 155. artikulu famatuarena. Beraz, urrengo estrategia bateratu bat egoten denean eta egongo da noizbait estrategia independentista bateratu berri, hori kontutan izango dela, eta dependentzia marko autonomikotik azkeago izan beharko da derrigorrean. Bai, ados nago irakurketa horrekin, ez? Nik ziur nago bai etorkizunean, ezakin doz, baina etorkizunean ikusiko dugula berriro ere, prozesu independentista bat Katalunian, ez da. Baina bitartean estan bai bezala, dago orain Kataluniako politika eta horregatik esan dut tripartitanena, ez? Ez dut uste ikusiko dugunik berriro ere, RS eta PSS-ren arteko gobernu bat, ez? Baina, karo, RS-ek orain, ia behartuta, ez? Egon da, PSS-rekin akordio puntualak bilatzeko edo, ez? Eta, Juntzekin eduki duten hor arrakala horren ostean, aurrekontuak ataratzeko modu bakarra esan, ez da? Horregatik dinot, prozesa ezagutu genuen bezala, ez da? Bide unilateral horiekin, momentu horretan hori estanbai batean gelditu da eta koordenada berrietan gaude. Ikusiko dugu etorkizunean zer gertatzen da, ikusiko dugu bebai Moncloan nor egongo da urte bat barru, ezta? Zen eta hauteskunde orokorrak egongo dira urte honen bukaeran. Eta horrek asko markatuko du Kataluniak ze bidea hartuko duen etorkizunean. Bai ez, eta eskema honetan orain ez, Juntze izan da, esaten zuena ez, ia tripartitua bat horren edo ez, zein egoeratan kokatzen da eskema honetan alderdia? Juntzekoa diozu, Juntz momentuz alboratuta geratu da, lehenengo pantailatik edo pantaila nagusitik kanpo geratu da, eta orduan nolabait gerrilaren papera tokatzen zaio egitea. Hori da beraien kontradikzio handiena, hor bi mundu paralelo daude esaku berean. Nolabait mundu bai guztiz independentista, gerrilaren paperarekin askoz gustorago egon daitekena, baina aldi berean badago beste sektore bat, ez dagoela oso gustora paper honekin, eta hor daude bere barneko kontradikzioak. Baina gaur egun nik uste dut prozesu independentista nola izan den ikusita, bigarren mundu hori nik uste dut gero eta aldenduta izan da Juntzetik. Eta hala edo nola, Juntz honekin honi esker ere askoz erradikalizatuagoa egongo da derrigorrean markatzeko bere esparru propioa. Bai, modu batean ez, paperak aldatu dira, ez da? Orokorrean beti izan eskerra, independentista radikala zena eta beti bide horretatik, ez? Tiratzen zuena eta Juntz pizka bat bere aldera eramaten, ez? Prozes independentista horretan, baina gaur egun aldrebez da, ez da? Eskerrak jokatzen du paper moderatu hori, orekak egiten estatuarekin ere negoziatzen, eta Juntzek dino ez, hau ez da bidea, ez? Inoiz ez dugu bide honetatik estatuarekin eukiko erreferendum bat, edo akordioren bat, eta itzuli behar gara unilateraltasunera, eta, kurioso da, gainera Juntz nondik dator, Juntz alderdi burgesa da, ziutik dator, eskuina tradizionala zen, eta, orain ikusten dugu nola jokatzen duen papere radikal hori, transversal hori bebai ideologikoki, Juntzen badago eskuineko jendea, eta gero eskerratik dagoen jendea ere, Orduan, kurioso da, nola aldatzen diren gauzak Kataluniako politikan. Baina aldatu dana izan da soziologikoki jarratzaileak aldatu dutela. Ez goitik inposatuta politika bat eta horiek aldatu. Nik uste dut hori importante da egiten direnean Kataluniaren inguruko irakurketa politikoak. Ze batzuek
mantra hori la antigua convergencia eta bar, eta la antigua convergencia Juntzen barruan daukan eragin bakarra da hori, historiaren erreferentzial bat besterik ez. Ze benetan Juntzek zera bultzatzen dutenak beste motatako soziologikoki edo politikoki beste motatako pertsonak direla. Baita belaunaldiko ezberdinak direla. Eta beraz, egiten badugu horren konparazioa gaizki irudikatzen dugu benetan mapa politikoa Katalunian. Eta errezte kasunetan bide emango die aurrekontuei, eta gero atzoko albistea da ere, erreztek bide emango diola mozalegari, baina gai horri heldu baino lehen, EAEra ingo biauzi, izan ere esan didate konexioa prestugula Unai Urruzunorekin, Euskal Herria Bilduko bozera mailerekin, zerga erreformari heltzeko, ez dakit pantaiaren beste aldean, bai? Kaixo, Unai? Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira ez, PNV eta SOE lanean ari dira, ez? Berez progresibitatea handitzeko helburuarekin zerga erreforma bati ekiteko. Oposizioak, ez, aspaldidanik eskatu du, ez, erreforma bat behar dela. Nola jaso duzue zuek albiste hau? Bueno, hasiera batean harriduraz, ez? Orain arte esan edo orain arte ikusi dugunarengatik batipat. Alegia, hainbat eta hainbat izan direla, bai Euskal Herria Bilduren aldetik behintzat, halako eskaerak, ez? Guretzat ezinbestekoa den eztabaida hau zabaltzeko eskaerak, eta beti aurkitu gara esesko batekin, ez? Eta azkena, orain dela 40 bat egun, ez? Izango zen, Gasteizko aurrekontuen testuinguru horretan, eta hor ere eseskoa jaso genuen, eta orain bapatean halako iragarpen batekin aurkitzen garenean, esan bezala, bizka bat harriduraz, baina, ea hala den, eta ea behingoz zabaltzen diren aukerak eztabaida honi ekiteko. Maiatzeko udal eta foru hauteskundeen atarian eman da iragarpen hau, ez? Hori nola ikusten duzu, eta ea espero da berez zehaztapenik ematea, ez? Iragarpena egin dute, baina zehaztapenik ez da, beraz ez dakigu nondik joko duten ere? Hori da, iragarri da, eztabaida honi ekiteko nolabaiteko borondate bat, baina, bidali duten edo argitaratu izan zen prentsa ohar txiki horretan, labur horretan, esen inolako edukirik ageri, esen inolako neurririk ageri. Esaten dute, badutela borondatea progresiboagoa izango den politika fiskal bati ekiteko. Eta, bere horretan ez da helburu nahiko ambiziosoa, ez? Egia esan, momentu honetan daukagun politika fiskala nahiko regresiboa delako, ez? Bizka bat erreparatuz, bilakaerari, 10-15 urtetako, eremu fiskalean eman den bilakaerari erreparatuko bagenio, ikusiko genuke, hartu izan diren, erabaki gutxiek, bizka bat regresi-horatz jo dutela, ez? Eta adibidez, kapital errentek, orain, sistema guztian, edo sistemak barne biltzen duen, edo rekaudatzen guztiaren baitan, ikusten dugu kapital errenten pisua izugarri jaitsi dela, ez? Azken urteetan, eta aldiz, lan errentak direla sistema bera mantendu edo sostengatzen dutenak. Orduan esan bezala edukirik ez, eta inolako neurririk ere ez, baina erreparatuz ere, bizka bat, bai alderdi jeltzaleak azken urteetan egin dituen azken mugimenduei, esan dezakegu, mugimendu horrek espreski ez direla etorri, ez, progresibitate baten baitan, baizik eta etorri direla berriz ere, gehien dutenen interesak nolabait bermatzera edo mantentzera, ez? Eta eman ditzazkegu adibide batzuk, ez? Azken urteetan egin dituztenei erreparatuz. Eta aipatu duzunez ez, ikusi beharko dugu zer den progresibitate horren esanahia, euren arabera, eta bukatze aldera Unai, gako batzuk eman dituzu, baina zuek esan duzu ez, eskaera aspalditik egin izan duzuela ez, eta orduan zer jaso beharko luke EH Bilduren arabera erreformak?
Gure ustez, erreforma, sakon batetara joateko arrazoiak badaude, konturatu behar gara azken urteetan, nolako testuinguru sozioekonomikoan egon izan garen, ez? Eta 2008-2009 ona, non hor izugarrizko krisi ekonomiko batek eztanda egiten duen, mundu mailan, guztiok dakizkigu horren ondorioak zeintzuk izan ziren, pandemia etorri da orain urte gutxi batzuk, pandemiak ere utzi ditu bere ondorioak, inflazioa dago inoizko mailarik gorenean, badago gerra bat Europan, badago erregai fosilen krisi bat, eta horrek ere bere ondorioak ditu. Eta gu harritzen gauena da, testuinguru horretan, eta mundu mailako ia gobernu guztiek, eztabaida fiskala mahai gainean izan dutenean, hemen ezer ez egitea. Orduan, guretzat urte asko galdu dira, zentzu horretan, urte asko galdu dira, eta urte asko galtzearen ondorez, gu uste dugu momentu honetan bagaudela egoera batean, non erreforma fiskala nahiko sakona izan beharko litzatekeen, ez? Eta hainbat neurri hartu beharko lituzkeen, baina hasieran esan dudanari bizka bat helduz, guk uste dugu hartu beharreko neurri guztiek erantzun behar diotela gero eta progresiboagoa izango litzateken erreforma fiskal baten bidean etorri beharko liratezkeela, ez? Eta bizka bat orain arteko tendentzia regresiboa iraultzera etorri beharko liratezkeela. Kontu konkretuei aipamena egiterakoan, bai pertsona fisikoen gaineko zerga edo sozietateen gaineko zerga, guk uste dugu hor badagoela izugarrizko lana bi zerga horiek dituzten kenkarien berrazterketa bat egiterakoan, ez? Adibidez, sozietateen gaineko zerga esaten zaigu 121 edo 120 piku horretan dagoela, baina gero errealitatean edo praktikan ikusten dugu hori ez dela horrela. Guk adibidez planteatzen dugu sozietateen gaineko zerga gutxieneko tipoa 15 izan beharko litzatekeela, baina 15 erreala, ez? Erreala. Orduan, hor badaude, kenkariak bi zerga horietan, eta gure ustez adibidez, egon beharko litzateke izugarrizko rebizio sakon bat kenkari horien inguruan. Zergatik diogu hori? Bai pertsona fisikoen gaineko zergan, edo sozietateen gaineko zergan, kenkariak edo kenkarietaz baliatzeko aukera gehien izaten dutenak, espreski direlako gehien dutenak, ez? Eta enpresetan ere hori horrela da, ez? Zenbat eta enpresa indartsuagoa eta zenbat eta enpresa handiagoak normalean dituzte gero eta baliabide gehiago kenkari horietaz baliatzeko, ez? Orduan, hor ikusten dugu nolabaiteko desajuste bat teoria eta praktikaren artean ere. Orain atzo uste dut, atzo edo gaur, BBVak, adibidez, iragarri ditu eduki izan dituen irabaziak, ez? Izugarrizko irabazi, gure ustez perversoak direnak, ez? Eta gero aldiz esaten du zenbat milioi horietatik zenbat milioi erabiliko dituen ere bere zuzendaritzako kideak eta horien soldatetan pizgarriak edo dividendoak banatzeko. Orduan esaten dugu zerri aplikatu behar zaio. Irabazi errealari eta gero dividendoen ostean geratzen denari, ez? Halako kasuistikak milaka ematen dira, ez? Orduan guk uste dugu bai egon behar dela rebizio bat. Eta gero azkenik, gustatuko litzaideke aipatzea ere ondarearen eta aberastasun handien gaineko zerga. Hemen ondarearen gaineko zerga badago, badirudi Madrildik badagoela asmo bat aberastasun handiei beste zerga bat ere aplikatzeko uste dugu horien arteko uztarketa bat bai eman behar dela hemen, ez? Horien gaineko uztarketa bat eman eta gero esarri behar dela zerga hori, betikotu behar dela, ez? Aberastasun gaineko zerga Madrilen uste dut 2 urtetarako edo planteatzen dutela. Orduan, gehiegi sartu gabe, 3 zerga horietan nolabaiteko lanketa txiki bat eginda ere, gu uste dugu hor eman daitezkeela izugarrizko
pausoak. Eta gero ja zergetatik aparte guk uste dugu herri honetan behar dela zerga iruzurraren kontrako behar bezalako behatoki bat, ez? Nolabait borrokatuko duena, jarraituko duena eta ikuskatuko duena hemen dagoen gehiegizko iruzur fiskala. Bai ez, azkenean gai honek asko emango du oraindik, beraz hitz egingo dugu aurrerago ere, onarte gaurko ze konexioa, mila esker Unai gurean sartzearren. Bale, nahi duzuen arte, eskerrik asko. Tira ez, egia da badela gai konplexua hainbatean, ez? Gero gizarteratzerako orduan ere ez dena beti errez izaten, jendearen jakintasuna ez hor medio dagoela, ez? Baina, bueno, ez, oposizioak aspaldianik eta aurrekontuak negoziatzen ari zirena, ez? Bai Podemosetik, PP Ciudadanos ere, eta Euskal Herria Bilduk eskatzen zuen aldaketak eta edota erreforma egin behar zela, eta orain iragarpen txikia iritsi da Eusko Jaurlaritzatik. Bai, baina bueno, oso eskakizun ezberdinak dira adibidez Podemosena edo PP Ciudadanosena, hori argi esan behar du, bai. Ez, oso gai interesgarria da, ez. Oraindik ere goiz da, bueno, reforma konkretu honi buruz mintzatzeko zen eta oraindik ere negoziatzen daude, ez, EAJ eta PSEek, ez, eta goratu behar dugu, bai, bueno, 3 foro aldundi dauzela, eskumenekin, eta bai etxaman behar dutela, ez. 3, ez da, hala ere, bueno, nik aspalditik esaten dut, esan dute solasaldietan eta bar, bueno, reforma bat, fiskalitatea ikutzea, ezinbestekoa izango zala, ez, etorkizun oso motz batean, ez da? Eta, bueno, badirudi ikusiko dugula behingoz, ez? Baina, bueno, esan dudan moduan, oraindik ez ditugu ezagutzen, xehetasunak, eta goiz da, bueno, iritsi bat emoteko, erreforma honi buruz, baina, bueno, uste dute Unai Urrusunok ondo azaldu dela zein dan testu ingurua, ez, Europa mailan, nazioarteko mailan, bueno, danok ezagutzen dugu ondo, ez da, zenolako inflazioa, presioen igoera, bueno, Ukrainiako gerrak, ez sortu, baizik eta okertu duen krisia, ez da, eta momentu honetan, ikutu behar da fiskalitatea eta progresibitate hori, indartu behar da, zeren eta aste honetan ikusi dugu adibidez nolako etekinak dituzten oraindik ere bankuak, krisi egoera batean beraientzat, ez da krisi hori existitzen, eta gero eta fakturazio gehiago eta dividendo gehiago eta etekin gehiago horrekin bukatu behar da, ez modu batean, zergen bidez, azkenean bide bakarra da, ez, eta hemen, abantaila bat daukagu, zergen kompetentzia, fiskalitatea, gure instituzioetan daukagu, ez, foru aldundietan. Horregatik, horrekin jokatu alda, eta bazen garaia, fiskalitate hau ikusiko dugu zenolako plana proposatzen den, baina nik argi daukat, goi-errentak eta enpresak ukitu behar direla eta fiskalitatea igo, dudarik gabe. Bai ez, gero gainera, Miren Gortxateik esan zuen ohar bidez, eta EH Bildutik ere aipat izan dute, nola kutsu hauteskunde zala ere baduen iragarpen honek, horrekin lotzen duzue? Ez que, nahi izan arren, benetan puntu hau estrategikoa da politika edo mundu mailan eramaten den mundu kapitalista mailan, hau da, ia mundu osoan, eramaten den politika neoliberalaren barruan. Eta nahi izan arren PNV eta hemengo alderdi sozialistak benetan aldaketa sakona egin, mugak eta arazo sakonak izango lituzkete, argi eta garbi. Alde batetik, enpeinatuta dagoelako Europar Batasuneko instituzio guztiak aurrera eramateko politika neoliberala. Barne adibidez sartzen da zergaren munduan, zerga ez zuzenen pisua. Eta gaur egun, Europar Batasuneko sistemaren barruan, zergarik importanteena da, beza da, IVA adibidez. Honek suposatzen du, gainontzeko produktuetan, 21% gutxienez gure esparruan. Honek baldintzatzen du beste guztia. Eta badakigu, ez dela bat ere progresiboa zerga ez zuzen guztiak. Beraz, reforma sakona hasi beharko zen alde horretatik. Gero, beste Unai
planteatu den bezala, iruzurrarena da beste hildo bat horren aurrean ekiditeko benetan progresibitatea. Eta aipatu den beste hirugarren zutabea da kenkariak. Nolabait, egin daiteke teorian oso progresibo izan daiteken sistema bat, baina gero praktikan ikusten dugu zelan kenkarienak hain handiak diren, hain importanteak diren, benetako filosofia teorian progresiboa jarrita sarreran, hori desideratumen sarreretan, gero praktikan desagertzen direla guztiz, ezta? Hor badaude adibidezak askotan egindako zera ikerketak benetan nola funtzionatzen duen gure fiskalitatea, eta hori ikusten da, adibidez, nola IRPF, hau da, lanen eta langileen aportazioak dira poltsa osoko ia 80%. Berak esan nahi du, hau da, aberatsak ez direnen aportazioak dira poltsa horren handiena, ez dauka inolako logikarik edo gutxienez ez dator bat progresibitatearen horrekin, ez da? Bai, exentzio hori bukatu behar dira, enpresak dituzten, laguntza horiek ez da, hori bukatu behar da. Egia da, batxutan enpresa bat erakartzeko, edo hemen gelditzeko, akordioren bat, edo legeren bat horretarako egin dutela, baina egoera honetan nik uste dut danok danak jarri behar dutela zerbait. Egia da oso zaila dela, ez? Zen eta azken finean, beti logika kapitalistaren barruan gaude jokatzen, ez da? Eta egia da, Europarekin bebai, konpromesu lege eta gauza asko mugiezinak direla, ez da? Eta margina, egia da, ez dela oso handia euskal instituzioen partetik. Baina, esan behar du bebai, Europar Batasunean mugimenduak egon direla, eta krisi honi eman den irtenbidea ez da justo aurreko 2008ko krisieri eman zen errezeta hori, austerizidioaren errezeta. Igual horrekin margin gehiago egon alda, jokatzeko hemendik eta zer ukitzeko fiskalitatean eta progresibitatean ez dugu ikusiko aldaketa oso sakonik, zen eta konpromesoa dira, baina zer hobetzen bada, eta gizarte pixka bat redistributiboago bat lortzen badugu, aurrera pauso interesgarri izango da. Ez ikusi beharko dugu zel nolako... Ni egia esan konformatuko nintzake, horren inguruan zergaren esan nahiaren inguruan pedagogia egingo balute. Zergatik ezinbestekoak dira zergak, aldarrikatzen dugunean eta behar badugu osasun sistema benetan potentea, orain arte gutxi gora bera izan dugun bezalakoa edo hezkuntza sistema edo benetan, eta zelan zergen bidea da bakarra ia daukagunok sistema kapitalista honetan apaltzeko pertsonen arteko arrakala ekonomikoa. Ia da tresna bakarra, beraz oso gauza importantea da. Eta progresibitatea da funtsezko norma bat horrekin bukatzeko. Hau da, gehien daukatena, gehiago ordaintzea. Hori da, helburu etiko, morala, esango nukenik gehiago, eta funtsezkoa pertsonen arteko ezberdintasunak gutxienez apaltzea. Ondo saldu duzu horrela da, eta hau ez da ezer ez dakit. Hau ez da, sozialismoa adibidez bestea ez, sozialdemokraziaren eta demokrazia liberalen azken finean pilarrak dira ez, edo izan beharko lirateke. Eta zerga gehien ordaintzen duten herrialdeak dira mundu mailan aberatzenak, edo arrakala txikiago duten herrialdeak, horrela da. Euskal Autonomia Erkidegoaren mugetan aurkitzen garela beste gai bati helduko diogun, ikusiko zenuten nola Arraseteko leze txiki koban bertan, abiadura handiko trenak antza, suntxiketa batzuk egin ditu, kalteak eragin ditu, eta horretaz hitz egiteko, kameraren beste aldean espeleologo bat daukagu, zeinak bertan ere parte hartu izan zuen alako, hori aurkitzean, kaixo? Kaixo, eguerdion. Eguerdion. Tira, zerekin aurkitu zarete leze txikinez, gaiari ondo heltzeko? Orain dela 2 urte inguru igarri genuen Kobasuluaren amaierara joateko pasabide baten lur erorketa bat zegoela, kareharri bloke handi berriekin
guztiz itxita zegoen pasabide hori, eta hortatik da ezin ginateken koazlo amaierara iritsi. Eta saiatzen ibili gintzen denbora askoz, bat opatzen, baina ez genuen aurkitu. Eta urtarri hontan, beste lagun espeleologo baten bitartez jakin genuen beste bide bat zegoela, beste galeria guztien gainetik zoana, eta lortu genuen amaierara heltzea. Eta han ikusi gintuen, orain erakusten ari zareten irudi horiek, sekulako harri jaustea, zapai osoa ondoratu egin zen, eta azpian zegoen galeria osoa guztiz estali zuen kareharriz. Hor ikusten dezuten bezala, hor zegoen montatuta rapel bat, 15 metro berantzaz eramana, eta azpiko galeriakin elkartezena, eta guztiz estalita geratu da. Eta harri guzti nundi jausten ziren ikusterakoan, ikusi genuen aurretik, 30-40 metro aurretik jausten zela harri guztia, eta ara enfokatu genuen, zulo bat ikusten genuen, ondo argiztatu genuen momentuen ikusi genituen holako metalesko sare bat, metalesko xafla bat, edo zerbait, eta ondo begiratzen konturatu ginen zala tuneleko kanpo armazoia. Baina momentu, klaro, hor, amildegia dagoenez, ez genukan material egokirik eta holan, eta hortik egun batzutara bueltatzea erabaki genuen, material egokiakin, soka jarri genuen, pasatu ginen bestaldera eta topatu genuen triskantza guzti hori. 15-20 metroko tunelan sekzio bat, kanpo armazoiarekin, kareharri pilua tetxotik jauzita, bizton triskantza. Eta nola konturatu zarete abiadura handiko trenaren horrek eragindako Luizi bazela? Trenbideko tunela zagoelako, argi eta garbi tunela. Hori izan daiteke beste ezer izan, tunelan formatuta. Bai, badiot, nola, tapiak eta... Ia, sondat ez dakit ondo entzuten ari naizen, jarrituko dut beste galde batekin, izan ere, ez dira gutxi honek eragin dituen kalteak, zer suposatzen du, halakoak gertatzen ari izatea, gainera ez da hau bakarrik, ez da, Baiaran bertan, beste hainbat suntziketa ere ari dira eragiten halako obren ondorioz. Bai, Baiaran, adibidez, 2008 hor Garagartako auzo osatzen dion bat egoen, eta atxitu bat egin zuten eta guztiz lehortu zuten. Eta garantzia geratu zen hartzugur gabe. Gero hortik gutxira ere, Aramaio eta Pasetarteko biden hau estalita geratu zen, eta urtebete, hilabete holan egon zen errepidea, kilometroko 10 minutuko bidei bazena, bilakatu zen 30 minutuko bidei bat baserri auzoetatik kriston buelta eman da. Eta gero kutsatu dituzte errekak, adibidez erreka bat, sarri etortzen da diesel orbanekin, diesel usinarekin, eta kristonak egin dituzte, horrekorrean. Hoi dira egin dituzten handienak, baina maila txikian ere iturriak eta gauza gehiago aportu dituzte. Eta orain halakoen aurrean zer geratzen zaigu egiteko? Bide ezberdinetatik jo daiteke, adibidez Bildu babestutako eremua handitzen, ekin bideri ikusten, baina gero uste dut ere bai Madrilen adif abiaduriko trenaren obra guztiak enpresa deklaratera deitzeko kongresuan, ero ez dakiz aski zer egin duten. Adi jarraitu beharko dugu kasu hau, izan ere larria da oso, eta eskerrik asko gurean informazionekin parte hartzearren. Mi esker zuei.
Tira, konexioa apur bat kaskarra izan dugu, hala ere, bueno, ez, gako batzuri heltzeko ematen digu kontuak, ez dakit ikusten duten ez, hemen orain 80.000 urte direlako Jose Mil Baranderanek ez, baztarnazuk topatu zituen, gainera entzun izan dut irratian esaten oraindik ere ez, bazirela hor beste kontu batzuk oraindik aztertzeko, eta irudi guztia, bertan bera. Claro, ez da kobazulo, montoiko kobazulo bat, edo oso txikia, hau, garrantzia duen, kobazuloa, gizastarna primitiboak ez topatu ziren hor, eta egia da, investigaziorako, kriston lekua izan daiteke, horregatik, agertatu dena, niretzako surrealista, esperpendikoa da, esatxo irakurri nuen, eta ez nuen sinisten, eta batez ere, tristea, ez da, zenetan, esango nuke, hau, jada ezin dela errebertitu, oso zaila da bidea hau aldatzeko edo egingo dute orain trena hortik kendu eta bide berri bat hasi zerotik, ez dut uste hori egingo dutenik edo epaitegi batek hori aginduko duenik, ez da, ikusiko dugu, baina, orokorrean, hemen ikusten da berriro ere, zenolako, proiektu txapuzeroa, eginda atxetarekin, zenolako desastre izan dan, ia zentsu guztietan, zentsu ekonomikoan, zentsu ekologikoan, eta orain beste kapitulo berri bat, baina ja da, atxera biderik, atxera bueltarik ez duen gai bat da, horregatik tristea. Zeite, zukzean baloratzen duzun, gertakizuna? Zerbait gaizki hasten denean, espero daitekena ondino txarrago bukatzea. Azken finean, erdera esaten den bezala, sartu un elefanten una katxerreria eta hori da. Horren, zera proiektu erraldoiak gure herri txiki baten, honen ondorioak dakartza. Ez dago beste soluziorik, esan nahi dut, ez dauka, ez bururik, ez hankarik, ez ezer, horren proiektua gure herriari begira. Arazoa da, gure herriari ez begira hasieratik pentsatuta dagoela. Zelan abiadura handiko trena, 300 kilometro orduko gure azalera hain askoz txikiagoa denean gure herri baten. Zelan egon daiteke horrelako proiektu bat. Gainera beharrezkoa ez denean, azken finean, badaude beste baliabideak edo bilatu daitezke, edo azken finean badaude gauza batzuk ikuezinak izan beharko ziren, eta gure ondare historikoa da lehendabizikoa. Hori da, nire ustez, lehendabizikoa, baina horren kontura izaten ez badugu, gero jai izango dugu, gero beste gauza batzuk azaldu alizateko, ez da? Gainera, kuriosoa, nola instituziotik, ingurumen saietik esan den, beste zerbaitengatik gertatu behar izan dela hori, atzeteak bertan batunelik ez zula egingo, nola posible gainera kesatzen zara, zure herria txikitzen ari direlako, eta horrekin zer ikusirik ez duela esateak. Bai, ingurumenak eman duen arrazoia ez dut irakurri komunikatea, baina bai, egia da, nik esango nuke, hau txarto proiektatu egin dela, eta ia okerrago ere ejekutatu ez da, eta orain ikusten du, eta ni berez ez nago trenaren kontra, ez uste dut, transporte jasangarria dela, adibidez hegazkinarekin alderatuta, baina proiektu hau oso gaizki proiektatu da, oso gaizki ejekutatu da, esan dudan moduan, eta beste zeo zer bilatu beharko zan, da, esan dudan moduan, ez dauka atxera bueltarik, zoritxarrez, baina, egia da, zela beharrezkoa makroproiektu hau, eta hori ikusten ditugu, zenolako kontsekontziak, zenolako ondoriak izan dituen, eta instituzioen partez, esango dute orain, egia da, mila eta milaka milioi gastatu egin dira, eta egingo duzu, orain ja ezin da dana eten, eta beste trazado bat edo beste motatako proiektu bat birpentsatu oso berandu da. Orduan, itxakiak emango dituzte, klaro. Ez duzu milioi pila bat, gainera kuriosoa da nola, aspaldi hasitako obrak direnez, horrek ere berritzen hasi behar direla, ez? Osa gauza batzuk ja erdi kadukatuta edo geratu dira, ez? Batunel batzuk egin, material batzuk txarto jartzen hasiak dira ere, ez da lako erabilpenik egin, eta ez da mantenurik egin, eta oraindik horre diru gehiago gastatu beharra. Eta gainera estatuko frantsesak ez du lotura jarriko
proiektatuta dagoena 2025-etik aurrera arte. Frantsesarekin, igual Burgosekin ere lotura hori, Espainiako gobernuak sustatzen ez badu, eukiko dugu bakarrik abiadura handiko trena Euskal Autonomia Erkidegoko 3 hiriburuak lotzeko bakarrik, ez? Orduan hori... Baina hori ere gezurra dela, ze azelerazioa egiten zuenerako ja pasatuta egongo da zera geltokia. Donostitik Bilbora 80 kilometro baino ez dago, eta gainera zuzena ez da egingo. Jakin egin beharko da errentagarri izateko hiruko famatu horretatik. Beraz, ze errentagarritasuna atarako zaio benetan hemengo biztanlea, hemengo hiritarrak gutxi, ala zer ez, eta horretarako horren gastua, baina bueno, azken finean hori da helburua. Batzuren helburua hori da. Gaina ikusiko dugu ez, atzo bertan uste dute irten zela albista nola Bilbora iristeko Nerbioi ibaian ere egingo duten tunela, izan liteke ez, talakoak errepikatzen ibiltzen. Bai, beste sobrekoste bat, ez da, bai. Claro, azkenean, makroproiektu hau edo hauek, onartzen dituzun momentuan, jada, badakizu ez, behin eta berriro sobrekosteekin topatuko zarela, eta lehen momentuan onartu zen zifra hori, askoz ere altuagoa izango dela, ez, eta, kontu guztietan ikusi dugu, ez, orduan nik uste dut, eredua birpentsatu behar dela, ez, eta etorkizunera begira, gainera ere krisi garaian, eta daukagun panoramarekin, holako proiektuak baztertu behar dira, eta beste motatako konexioak, edo beste motatako transportea sustatu, igual motelagoa, baina eski igual ez dugu behar abiadura handiko tren bat, hori, gure hiriburuen artean adibidez. Edo tardatu beharrean 10 minutu tardatu beharko da ordu erdi. Ez dakit mundu horregatik bukatuko denik. Aldiz, Kobazulo horri egindako kalteak bai dira betiko. Bai ez, bainera makroproiektu ez zitzaiten gabiltzala ez, bada hor beste afera bat dela azken aldean, eta ingurumenean ere ez, eragin handia duena, eolikoen bueltan esaterako azken aldean pilo bat albiste irakurtzen gabiltza, proiektu hainbat aurrera doazela, beste batzui baimenak kendu egiten ditela, eta artean plan sektorialik ere ez da, ez nori egiten diote benetan mesede alako proiektuek ez makro izen horren pean datozenek. Bai, makroproiektu eolikoekin, berdin, bai, ikusi behar dugu, ez, goratu behar dugu gainera Norvegiako enpresa bat, kasu honetan publikoa sana, pare bat parke proiektatu dituela, ez da, 2 udalerrietan, bata Gipuzkoa beste Araban, eta, hor mai gainean dago, ez da, badirudi, interesa dagoela, enpresa batzuen aldetik, akarago, sonda aztertu behar da, udalerriek instituzioko sonda aztertu behar dute, zeren eta, kalteak ez, eta arriskuak badauz, eta, hori, nik espero dute refleksio bat egitea, eta, behar bada, igual ezin dugu ezetxe esan, proiektu bati ondo planteatuta badago eta azkenean onura ekarriko badu. Ez dakit, nik printzipioz ez nuke ezetxe esango guztiari, baina bai ondo ikertu behar da, eta, dana ondo ikusi, ez da, zen eta, kalte ekologikoa, edo, gaztiei kaltea ere, eta impactu visuala ere, hor dago, bai, klaro. Gainera, orain gutxi Madrilek, alako proiektuak aurrera ateratzeko, ez, reforma egin du legan, eta badirudi apaldu egiten duela gizartearen parte hartzea alako proiektuak martxan jartzeko, ez, eta ez dakit esaterako Gasteiz mueltan, Arabako mendien mueltan, ez, protestak badaude, bertan gure dute alako parke bat jarri, eta horrek inpaktu handia izango du lurraldean bertan, hala ere, dirudien ez, herritarrei ez zaie entzun gura nahi, alako makro kantuak jartzeko. Gero BBVak 9.000 milioi edo Santanderrek ere argitaratu ditu gaur horrelako, baina hau zibilizazio krisiaren kontuak dira. Eta horrela bide horretatik jarraitzen badugu, ez da arazorik izango, akabo zibilizazio honekin edo gutxienez garatzeko modu horrekin. Beraz, pentsa da izaten zer nahi duten, arazoa da, beraiek argi daukate edo bultzatzen dutenak argi daukate zer nahi duten, zera irabaziak eta irabaziak etengabe, eta gu erdian gaude. Bai, ez ikusi beharko dugu alakoak zelako norabidea hartzen duten, ziurrenik oraindik eta denbora gehiago izango dugu honei heltzeko, albistak irtengo dira, eta onartino gaurko solasaldia, eskerrik asko bioi. Zuen, plazer bat. Berdin. Eta orain jarraian eguneko albistekin utziko zaituztegu.
Kaixo Kuadrilla, Bolbora taldeako partaidea gara, eta aurten gure estudioko 3. diska kaleratu dugu, Bizizioa izenekoa, eta bertan aurkitu aldezakezuena dira gehien bat Latinoamerikako musika estiloen fusioak, eta hori oso pozik gaude aurkeztu izanaz. Hemendik aurrera gurekin Judith Moreno izango dugu taldean. Kaixo, Judith naiz, Bolborarekin egongo naiz, abesten eta gozatzen baita ere. Eta aurkeztuko dugun bideoklipa Munduari bira da, errezun grabatua, eta gurekin kantua egin zutena Aiama, Bermeko Aiama da, eta oso pozik gaude berarekin jotzea, eta espero dugu gustatzea. Hau bai. Hau